konfinamendu garaian, modan zeon Omegle izeneko aplikazioa, internet bidezan, eta zan, bideoiak egitea pertsonekin, da aldatzen jun zinetezke, eta mundu guztian zeon pertsonekin, ez? Orduan, eta zein lekutako pertsona bat ez daiteke. Osea, mundu guztia etxan zeon, ez? Eta orduan, jute zinen pasatzen da, igual, jende, mutil guapo bat, zura ineko jendeak, igual famosan bat, ere, noiz behinka, baina de repente, haiginean esin mazor, eta gizon bat pajilla bat egiten. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Troiako zaldia sartu ote digute? Ongi etorri Nerabeen Garrasira. Telmo, gaur hitz egingo dugu pixka baia espreski zer dien sare sozialak eta zer dan produktu hau. Hori da, bai, hausnarketa batekin astea komeni, ez? Eta pentsatu dezagun, ez? Inork ez dula xentimo bat ordaindu produktu hauek erabiltzagatik, ez? Guztioi, eskentzen zaigula doainik, une oro gainera, eta hori zergatik ote dan. Edo nola liteke, ez? Zerbait doainik eskenita, enpresa guzti hauek munduko aberatsenen artean egotea, ez da? Guzti horrek aramatza ezinbestean pentsatzera, nolabait ordaintzen ari garela, eta agian, hausnartu beharko genukela, produktu ordaintzen ez dugun unetik, gu bihurtzen garela produktu. Eta produktu izatea, garesti ari garela ordaintzen. Eta ez dirutan. Doainik hori, esango genduken, txamponaren beste aldean, prezio oso altua du. Hori da, albo ondorio latzak, ikartzen ari da produktu honek, batez ere, gure adingaben artean, eta gainetik jorratuko ditugu lehen atal honetan, baina Maitane lehenengotariko bat zein izango litzateke. Lehenengoa berei askotan entzutean ere, eta gaur entzungo diogun bezala, konparaketak eta autoestiman benetan ikaragarrizko mina egiten die. Denbora guztien esposizio handi badago, eta justo beraiek gehien behar duten momentuan besteakin erlazionatzea, gaur egun hor ikusten dituzten idealak oso mingarriak izan daitezke. Horrekin batera, jakin behar dugu, pornografiarekin lehenengo kontaktua 8 urtetara jaitsi dela. 8 urtetara. Eta kontuz, ez da bilaketa intentzional bat izan. Industria pornografikoak aurkitu ditu, erabiltzaile hauek, eta nola dakigu hori, pop-up eta banner erotikoen bitartez eman direlako lehenengo kontaktuak. Eta hori gutxi balitz, Telmo, ziberjazarpena ere ez, hemen ageri da, gerz eta gehiago igotzen ari dan zerbait da, eta pentsatu, nerabe edo gazteen artean suizidioko lehenengo kausa handienetako bat ziberjazarpena dela. Eta zergatik, 3 ezaugarri oso potolo dituelako atzean. Bat, ez da eskolan amaitzen, noan tokira noala jarraitzen dit, jazarpen mota honek, nire poltsikoan dagoelako, une oro. 2, ez da umea gure etxera etortzen begi hau belduta duela, baizik eta zarean gertatzen da, eta ondorioz, hori topatzea zaildu egiten da, eta min edo sentimendu horiek, lasgarri horiek, luzatzen dira denboran, eta azkenik, jende geroz eta gehiago jakitun, nire min horretaz, nire jazarpen horretaz, eta horrek areagotu egiten du, ez? Zamatxoago egiten du horrelako jazarpen bati aurre egitea. Eta Maitane, beste bat aipatzearen, jakin behar dugu, ez? Bere identitate, balore eta autoestimo iraikira zutxu baten baitan murgilduta dagoen erabe batek. Horrelako input, eduki, bideo, kaltegarriak ez zibikoa kontsumitzeak, dakarrena dela, alde batetik utxaltzea, normalizatzea, eta bestetik errepikatzeko joera handi bat ematea, eta hori ikusiko dugu jarraian, baina aipatu beharko genuke azkenik, nola gure loaren kalitatean eta kantitatean eragina izaten ari den, eta baitare arreta gaitasunean. Eta guri ongi ez, egiten diguten jarduera guzti horiek baztertzea. Beraz, gai guzti hauek jorratuko ditugu jarraian, baina ez gure ahotsetik baizik eta borroka honetan urtez eman duten nerabeen ahotsetik. Beraz, adiegon. Elkarrizketa. Troiako zaldia hitz egin dugu, mentxa daukagu Troiako zaldiaren aurrean jarri dan gazte borrokalari hoietako bat, kaixo, ane? Gaur zure ahotsa entzun nahi dugu, beste gazte batzuekin batera, eta zu entzuteko pres gaude, ane? Lehengo galdera bezala, nik uste den hori gehien ardura edo bai dela alerta handi bat daukaguna, ziberjazarpena da. Nola bizizatzen dezuzuk, zuk zeure esperientzi bezala, edo zure inguruan,
gai guzti hau? Bai, bueno, nik zorionez nire buraengan ez dut ziberjazarpenik jaso, baina bai eukeitutola gertuko egoerak bai lagunenak, bai ezagunenak. Eta nahiko egoera larriak bizi ditut, adibidez, egontzan kasu bat, neskatek bere bikotari bideo sexual bat bidali eta hirian osoan zehar hori zabaldu, eta neska hori ezagutu, como la del bideo horrela. Eta hori nahiko gorra izan zen neska horrentzat, baina ondo eramantzun aurrera. Eta horrez gain gero baita Hortan, barkatu, zehaztatzunetan sartu gabe, baina nondik etorri zen guztia, pixka bat? Bueno, nik suposatet izango zela, bikoten arteko horrela konfiantzazko bideo bat, bidali, eta... Eta hori arki jarri behar da guri ez dago la inondikan inora. Gezkiztegu, eskubidea daukagu ez, gure gorputzarekin da gure seksualitatearekin, nahi dugun hori egiteko. Bai, hori da, eta azkenean morua edola emateu, eta erakutsi norbaiti, bidali, no seke, eta azkenean mundu guztian zat iritsi. Konfiantzak gero hortatik atea zan. Hori da. Eta gero ondorioak latzak izan zen. Bai, oso. Eta gero, adibidez, egon zan, nola konfinamendu garaian baita F3 izeneko aplikazio bat, eta zan anonimoki, komentarioak galderak edo esan nahi zenun guztia pertsona hori esateko. Eta orduan zukiten zenun, zure sare sozial batean linka jarri, eta agenda sartu, eta hor zuri gauzak idazten hasi anonimoki. Orduan, pila jendeek jaso hor jazarpena, eta hori, ondorio latzak izan dituzte, eta adibidez, niri ez gertatu, baina eukitut lagunak adibidez, bere beste lagunen F3 link horretan, berai buruzko gauza txarrak idazten, eta horrek mentalki baita asko okertu ditu. Hortzola baliabide bat ez, galdera anonimoak egiteko, nahi zen guztia jartzeko, jakin gabe nortzegoen atzean, eta gerozuk hori guztia digeritu beharra, ez? Bai, hori da. Eta hortik jazarpenak eman direla, eta kalteak psikoemozionalki potoloak. Bai. Eta dozeinek idatzi dezake horrez? Bai. Osa, linka zu jartzezu publikoki, eta sartzetzea, eta hori aztezu. Eta hori ohikoa zen zuen artean? Bai, konfinamendua, noain ja eskerrak. Bai, gauza asko hietako konfinamenduan asko aterazien? Bai. Eta, pixate gaia aldatuta, apur bat, eskoletan zer nolako eragina izan du ikasgeletan mugikorrak izatea eskura? Bueno, azkenean gaur egun gazteok dugun dependentzia mugikorrarekiko ukaezina da. Eta helduok, baita ere. Bai. Baina, eskola saioetan eta atarietan atentzioa asko galdu egula, eta adibidez, ataria jaisten zanean taula gian ikustezu kuadrilla bat, denak bakoitza mugikorrarekin, eta hor ikasleen elkarlanean taula baita asko afektatu du. Eta klasea ematen ari den bitartan ere, erabiltzen dira noiz? Azkenean nik uste denoi gertatu zaigula hor, klase bat aspergarria izan ondoren, mugikorra hartu, eta hor, Instagram edo beste sare sozial batean sartu, eta hor denbora pasa. Bai, estimulagarriagoa dan beste horren bila. Bai. Estelakoak ere iritsi zaizkite, irakasle argazkiak edo komunean. Bai, oso ohikoak izaten dira, adibidez, denok ikugu adrenalina puntu hori dea, harrapatzien, edo, biraze gaizkioan jantzita irakasle hau, eta argazkia, eta difunditu, eta bai. Oso zaila da, zerbait adiktiboa eskura izatea, eta nera batei eskatzea ez erabiltzea. Bai, azkenan, bakarrik joten zaizu eskua. Bai. Beraz, nolabait, arautu beharko genuke hori, ez daite proposamen dituzun horren ingurun, edo? Bueno, nik uste eta adibidez, mugikorrak debekatzea, zinezkoa dela beti egongo da norbait arauen aurka juteko, baina... bai agian muga batzuk jarri edo iritsi klasera eta eskola saioetan mugikorra irakaslearen mai gainean edo takietan utzi edo horlako mugak bai jarriko dituzte atentzioa galtzea ekiditzeko eta eskura ez izatea ikasleetan mugikorra, ez takietan ustea. Bai, tentazio hori kentzeko. Edo familiak ados jartzea ez eramateko, adibidez izan daiteke aukeretako. Aizor, erabiliezu orain hitz bat eta da hori ez? Atentzio gabezi hori, zuk nabaritu dezu zuregan eta zure ingurukoengan eragin hori izan dezaketela? Hombre, denok euki dugu situazioa horrela, etxean ikasten hasi, Kriston Perez ama eta mugikorrak sonatu, eta ordu bete egotean mobilan, baina eske oso tentagarria da mugikorra hori eukitzea. Bai, ordu bete hori konturatu gabe pasatzen den ordu bete da, ez? Beraz, halko bagenu, eskolak mugikorri gabeko arnazgune bihurtzea komeniko litzateke, ikasketa prozesua hobetzeko? Hombre, nik esango nuke efektibitatea taula hobetuko lukela, bai.
Jo, Bai. mi esker, ea zuei. zure ahotsa entzuten den entzun Bai. berren tokietan. Bai. Eta eskerrik asko zure esperientzia Zuei. gure gana ekartzagatik, eta bagoaz orain, bigarren gaztea entzutera. Elkarrizketa. Lehengo nerabea entzun da, orain Eider daukagu gurekin, kaixo Eider. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Bueno, zure ahotsa entzuteko prest, eta 3 galderatxo ditugu zuri egiteko. Lehengoa, Eider, gaur egun sare sozialak, mugikorrean dauden aplikazio guzti hauek, zure identitate, nortasun eraikieran eta autoestiman eragina izan dute? Esan, bai. Ze azkenean, zu Instagramen sartzen zea, eta influencer horiek ez, irakuste izute identitate bat, ez dakit non esplikau baino, azkenen danok iruditzen zait, nera dineko danok sortu egula identitate berdin bat, eta ingurua biratzetela, eta denak dazkaula belarritako berdinak, galtza berdinak, eta top berdinak eta esatetan zer da, nun dago personalidadea ez, eta iruditzen zait, hoi dala, azkenen sare sozialek berdina saltze gutelako, eta azkenan denak berdin duiten galako horren erruz. Homogeneoa bihurtzen da dena, ez? Bai. Ez dago ez zer esango genduken desberdintzen dena, Bai. eta denak Eta berdinera. mutilak, eta baita neska, biek, ez? Idez mutilak, oain eramatizten hile mozketa begola, bakizue. Degradatuarekin, eta... galtzak ipurdi azpitik, eta neskak, lehen igual zeuden estilo gai ez dakit, hippie, ez dakizte, emo, eta oain da, denak igual. Tardun, iruditzen dut personalidadea galtzen nahi dela, ez? Igual presio bat ere hor kanon horietan txartatua izateko edo, ez? Bai, eta iruditzen zait, aidala daukaula zehose demostratu beharra, ez? Tardun, eraman berdegula denok gure superpoltxoa, gure super zapatillak Adidaseko marka, dana itxurak ere iruditzen nahi zitela, eta azkenen ez gala ja ez da konstiente pentsatzeko ze gustatzen zaigun guri benetan, eta ari gala jantzen, influencer horrek jantzi duna. Bai. Eta identitateaz gain, autoestimoan ere badu eragina, zutxu edo bilaketa zutxu horren baitan ibiltzeak, eta... Bai, bai, ze azkenean, igual zukikotzezu historia bat, ez, eta orain, eman dezakezu. Eta, azkenean, zain egotezea, edo mutil horrek eman dizun, edo... ez dakit zein pertsonak eman dizun, edo nik gehiago euskatzu baino, ez dakit, konparaketak azkenean bestiakin, ez? Eta bai, uste, autoestimantzako leku oso arriskutsua dela. Eta horrik usten dezu egiten dizuela ezberdin neskei eta mutilei? Joera badagoela gehiago igual mutilei presio ideal bat egiteko eta neskei beste ideal bat? A ber, fisikoarekin azteko igual neskak izan behar diadanak oso flakak, hile luzea, titi handiak eta ipurdi handia, eta mutilak izan behar diadanak kruasan bezalako gizon mazadoiek. Orduan, bali mazea, neska handi bat, inoiz ezingo zea izan olako neska argal fin bat, ez zure gorputzaz da, hola. Eta ingoitezu ez dakizun bat txorakeri hori lortzeko, eta horrek bakizkizu ez ondori euskan. Eta mutien kasuan ere bai, igual, mutil argal bat zea, bazura itare bai, argala eta zura mare bai, eta nahizu izan kruasan oitako bat, eta ezin dezu, eta azkenean bakiztuan txorakerak dituzu, nera naia 14 urtekin sartu zen adibidez, gimnasiora, desatezu, mesedez, 14 urte euskaztuena, ume bat zea, ziza gimnasion. Gure, ez dait, hausnarketa modura, baina gure identitate, balore eta autoestimu eraikira zutxu baten baitan gaudenean, alegian era bezaruan horrelako input guztien aurrean egoteak, ez du laguntzen, ez? Ez. Eta nera bezaroan gutxiago esango ganduken, ez? Momentu hortan zaudela, ez? Ez dakizu zertzean, zetzean... Eraikitzen nahi orduan justo. Eta iruditzen zait, eraikitzeko kaltegarria dela hori. Ez dizuzten benetan pentsatzen, ez erabakitzen. Zain genezak, agian sare sozial eta, mugikorra dimendu hauek ez direla egokiak garapen osasuntxu bat izateko nera bezaroan? Lehen osan etenagatik, ez. Azkenean, dieta baten sartzen zea, zu pixkat potxola gota delako, eta flaka gonezulako, azkenen, horrek, bulimia, anorexia eta osasun mentalak ere, ekartze ditu. Arazo larria da. Baloretan eragina izan dezake baita ere, ez? Nere pertsepzioa da bintzate, materialismoarekiko lotura estuagoa dela gaur egun?
Materialismo esan ez du... Gauza arropa, materiala. Diroa, Bai. markak. Bai. Bai, osea, bai, adibidez, orain mundu guztiak ikasten du, izateko mediku onena, abogatu onena, edo ekonomista onena, eta inorrek, osea, nahi dugu bilatu gauzaik onena. Arropakine bai, nire kasuan, eta ni horren barru nago, nahi bilatu zapatilla politenak. Poltxo onena, ez dakiz, hainez, demora uztien, subkonstienteki borrokatzen nire lagunekin abertzen jaukan poltxo zadik bolter handina. Osea, Sartzen gaituzten dinamika buf, da eduki, eta ez horren beste izan. bai, eduki eta ez baloratu. Bai, hori da, ze eduki. Bai. Eta baloratzen bali badegu, ez dago Ez, baina, igual ni daukat, Ez, bai, hori da, igual ni daukat mobil bat, eta berria da, eta nire lagun beti operatzi dute, oain dikan, eta mobilo beagoa, ostras, ja, nirea mierda bada, barkatu, oso bentxero zizu. Bai. Eta mierda. Bai, orduan konparaketa hori, lagundu Bai. egin dute konparaketa hori pixkata handiagoa izaten, ez? Beti egoten da, ez? Bai, beti Konparatzen egon da, gara, baina, gehiago, bai. Ondo. Pixat, beste gai bat jorratze aldera, grumina edo itzapaletan azalduta, helduak zuekin harremanetan jarri dira, sare sozial hauen bitartez. Galdera hau potentea da, Bai, bira, guri, pasazita egon, aizpata bioi, bueno, konfinamendu garaian, modan zeon Omegle izeneko aplikazioa, bueno, internet bidezan, eta zan, bueno, bideoiak egitea pertsonekin, da aldatzen jun zinetezke, eta mundu guztian zeon pertsonekin, ez? Orduan, Eta zein lekutako pertsona bai, ez bai, daiteke. bai. Osea, pues, Bai. mundu guztia etxan zeon, ez? Pues, eta orduan, pues, jute zinen pasatzen da, igual, jende, pues, mutil guapo bat, zura ineko jendeak, guai, jaja, igual famoso bat ere, noiz behinka, baina de repente, haiginen sin más hor, eta gizon bat pajilla bat egiten. Da, izan zen, ostras. Karo, eske hor, nun dago filtroa, ez? Claro. Osea, ez dago. Aplikazio horretan, gaur egun, orain di martxan dagoena. Bai. Eski, klaro, gu sartu ginen gure inozentzi guztiak entzua, modantzeon, jaja, keguai, lagunak egituzu, bueno, jendea ez dautezu ez dakizte jaja, eta errepende, pun. Bai. Eta esatezu, ostras. Eta ez gainez gehiago sartu. Vale, ordutikan ez, ja... Ez gabreina barriskatu hortara. Bai, bueno, ni uste nahikoa kontatu dezula zentzu horretan, Bai, eta bai. ze arrisku eta nolakoak diren, ez, arrisku hauek. Era, ze horta arriskoa pantaila baten atzean edo zer gauza, edo zein pertsonak, Bai, ez? Edo zein gezur eta edo zer gauza atera dezake. Eta hor, baskotan zuk esan dura, zure inozentziarekin mundu esperimentatu nahian, begira ze gauzekin elkartu zaituzten, ez? Eski azkenean, iruditze zait, teknologia gure eskura daukagula oso gaztetatik. Bai, iskau da gure urrengo galdera, Vale. Eider, guretzako. Vale. Ez, zuk, norain ikusten duzu teknologiak erabiltzen degulakuk edo teknologiak erabiltzen gaitulak guri. Bai, Kasu honetan, smartphonei, sare Hori da. sozialei dagokion, ez orokorrean, baizik eta gai konkretu honetan. bueno, pues lehen esan dutena, 12 urtekin hasi nintzela, ni 12 urtekin hasi nintzen mobi aukitzen, bai. Eta ordun konturatu naiz, juten zehala 12 urtekin inozentzia galtzen, ze, klaro, sartzen zea dinamika guzti hortan, eta Instagram ez da mugatua, zuna ezuna ikusi dezakezu. Osea, eta gauza oso banalak ikusi ditazkezu, eta azkenean juten zea 12 urtekin zure inozentzia hori guztia galtzen, eta benetan triste iruditzen zaitez. Mira, leheno gure herrian, gelditzen ginean bote-botea jolasteko, venga, arratsaldeko bostetan doain gelditzen dira, bote-botea jolasteko, osea, bote-botea ez, bergo. Gelditzen dira arratsaldeko bostetan, herriko plazan mobilakin jolasteko Brawl Sestarrea, eta esatezu, ber. En fin. Bai. Eta Osea, bai. horrekin batera, bueno, nik uste oso potenta dela, guantxiko komentatu duena, eta heldutasun maila oso handi batera ikusten duela, zure partetik, eta gehitu nahiko nioke, ea zure iritzia berdina den, baina horrelako eduki, bai matxistak, sexualizazioak, eta bar, horren goiz kontsumitzeak, ez ote duen guzti hau normalizatzen, utxaltzen, eta gainera batzutan errepikatzeko joera bat ere bultzatzen, ez? Bai, bai, ze, oain daude modan reels edo bideo motzoiek, ez? Eta igual, edozein partido politikoa azaltze zaizu, barbaridade batzuk esaten, eta 12 urteko ume horrek ikusi du, eta kalean jungo bat esango piba box. Edo lako txorradak, edo emakume batekin sartuko da, eskeriz una puta, no seke. Eta benetan ez daki zaidan esaten, baina esaten nahi da. Eta beste parri diete. Bai, ikusten dalako edo zer gauza esan dezaket, orduan nik ere ez, Bai. ume bezala edo gazte bezala, azkenen edo zer gauzateko kapazitate hori ere hartzen dut, Bai. ez? Eta hau esan beharra dakat, baina hau gehiago ikusi izan dut,
mutilan da kasuan, igual agresiboagoak diala. Neskak azkenean, nik ez haute ditu danak, baina pixkat gehiago lotxatzen zian hortan ez duten bi box bat esango inoiz, edo komentario gain matxistarik egingo, baina egia da, mutilek, ez dakit igual kontsumitzen dutenagan... Ematen dietenagatik. Bai, bideo joku bortitzen, pornoa, igual, kontsumitzen dutenagatikan, azkenan, bai, olako gauza matxistak esatik duzte, 13 urtekin. Eta ez dakite zer esaten ari dian. Ez dakite hori da arazoa, ez dakitela zer esaten ari dian. Bai, gaina hori ulertzen badeu nundik datorn, ez? Logika algoritmiko horrek nola lantzen duen ekotxanberra edo burbuia hori, eta ez, behar bidaltzen zaigun, soilik, ez? Gure horro iritzekin bat datozen kontuk, eta ulertu ezakegun nundik datorren guztia. Bai, eta polarizaziora eraman guztia, ez? Azkenik, azken galdera bat, pixat aterata gaiaz, baino agian nolabaiteko lotura ere baduena, izan guztateke, Chromebooken erabilera, zuk nola ikusi duzu ikasle bezala? A ber, ne iritzi zait ikastoletan eta eskolatan sartu dutela bain teknologia hola kon kautzau esaten dana superguaiak izateko, superguaiak gabirazte teknologia ikastola honen ageazakize, eta gero, dago irakasleak klasea ematen arbelean, eta 30 ikasle ordenagaiokin WhatsAppen, Instagramen, YouTubeen eta browsertara jolasten desatezu ber. Zezaia hor zuen adinean kontrolatzea hori ez egiteko. A ber, eske karamelo bat ematea bezala da. Osea, ezin da mobilek eraman ikastolara, baina gero... gero ordenagailuak inibili zaitezke, ordenagailuak internet dauka. Internet daukazu momentuan, ja las kagau. Bai, hor dago igual gakoa esango genduken ez internet eskura eukitzea edo ze momentutan. Pedagogikoki, hausnarketa bezala, gauza bat izango litzateke kompetentzia digitala, ez da, informatika bezalako irakasle baten ikastea ez, agian zigizkoa dena, inglesa, euskera, gaztelania bezalako irakasgaiak, Chromebooken bitartez ikasteak, nolako onura edo kaltek karritula ustezu? Nere ustez onurak ez da bat. Ze azken lehen osan etena distrakzio bada. Eta egia da ordenagailu bat erabiltzen jakinin behar dela, eta horregatik badaude asignatura batzuk hortara dedikatu daudenak. Baina ingleseko klase baten, euskerako klase baten, lenguako klase baten, ordenagailuak inotea, ez zait logiko iritzen, nire ustez papera, boligrafoa, irakasleak esatuna punta hau, azkenan idazten ikasi behar dezu, ez? Itzeiten, lagunekin taldeka berdin zait, baina ordenagailu bat eukitzea olako ikasgaietan, zen logikoa iritzen. Bueno, Iker. Zer gutxi gehitzeko iazetean egazu. Bai, eskerrik asko gurera etortzagatik, eta hirugarren nerabearen gana goaz. Mila esker benetan. Elkarrizketa. Bagoaz hirugarren ahotsa entzutera, eta hortarako gurekin da Sara. Kaixo, Sara? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Guzu entzuteko preste, Sara? Zuzenean, galdera bat botatzearren, mugikorraren auzi honetan, helduok badugu zer hausnartu? Nik uste baietz. Azkenin txikilek zuen gandik ikaste deulako, eta, danan gauze edalako ere bai. Eta hori, komentadeun bezala askotan, zuek, gu zuen izpilu geha, orduan. Aldaketarik balin bada, agian guretik hasi berko ginetek ez da? Hoxe, bai. Bai, eta guzti honek, sare sozialak, mugikorrak, ze kontaktu izan da zuentzako, edo ze izan da gauzarik txarrena? Zein da zuentzako oztopurik handiena? Nik uste, hain gazte eukita, 12 o 13 urtekin, hor aztetzealare bai, nera bezaro prozesu hortan, zure burue aurkitzeko eta hori dana, eta nik uste hor eragindula gehien bat, hainbeste estimulo jasotzen, oindik eta zaio dara zure buru ezautzie eta zure nortasune guztiz osatzie. Hor pixka komplikatu bezala egin du ez, justo hori esan dezu, eta gure urrengo galdera hori izan, Sara, ea zuek orain atzeratuko zen duten pixka bat mugikorra emataren adin hori ez, orain arte izan da, 12 urte hori da, beti dagoen franja hori, zuek orain nola ikustezu, zure nahi arreba txiki bati, zer nola nahiko zen dukete gai hontan lantzea edo zer ematea? Nik uste lehenengo prozesu hori pasauta ez, zure buru ez autu, eta nik uste horre laguntza berdeula, ez dalako inoiz hortan laguntza ematen, eta ja behin prozesu hori pasauta eta behin jakinda zeintzean dari dana, gero ematie eziketa bat sare sozialen inguruen, eta gero ja
hori, ematie mobile, edo mobile baino gehiago, sare sozialak eukitzeko permiso hori. Haien, igual, nerabe zaro hori, sare sozialik gabe garotzea, ez? Smartphone hori gabe. Bai, hori da. Eta, beraz, nik uste hemen garbi gelditu dela, Troiako zaldi honek ekarritako borroka latza dugula aurretik, eta erronka honei heltzeko, ez? Bat egin beharko genukela, bai heldu gaztetan erabek, ez da? Bai, danak batea. Bai. Baiz, bestela, ez, Troiako zaldi hori oso ondia izan daiteke, ez? Eta askotan jarri daguna zuei begira bakarrik, eta horrein dagoen, guazen denoi begira jartzea pixka batez, eta denon artean besterantzun bat ematea. Ze guztion osasuna dago jokoan, bai zuena, gurea eta gizartearena. Mi esker, Sara, hautsa emateagatik, ez zuen bizipenei. Eta honekin amaitu dugu elkarrizketa atala, guazen vitamina dosiak ikustera. Vitamina dosiak. Ze derra, benetan, gure gazteak entzutea, eta beraien vitamina dosiak hartuko ditugu, Telmo? Bai, ze ikasketa politak eman dizkigute. Era bat, urtzizkigute beraiea, vitamina dosi guzti horiek. Nik uste argi gelditu dela zuetz positibo batek ezin duela baso baten ondamendia iskutatu. Egongo diala alde positiboak erabieran ez, baino balantza guztiz negatiboa dela argi dugu, hamarkada honen ostean, esperientzia hauek izan da, eta baitaren noski maila akademikoan ditugun datuek ez dute zalantzarik ikusten. Beraz, ikasi dezagun guztiontatik, eta ikasketa honetan, nik uste dut, maitane, lau enbor edo zutabe baditugula, jorratzeke, eta lehenengo etariko bat izango litzateke adinaren garrantzia. Adina atzeratu, gaitasunak eta heldutasun bat izan arte, ezta? Era bat. Horren ondoren heziketa holistiko bat, bai digitala eta baita emozionala, hirugarren bat, bide lagun, ez, gu eredu izan behar. Ezin dugu eskatu gu gaiz garen hori egitea, ez? Era bat. Eta laugarren bezala, Telmo? Legislazio koherente bat behar dugu dugun tresna honekiko, ezta? Eta, bueno, eman dizkigute, nik uste, iradokizun oso politak, ez? Eskolaren inguruan adibidez, eta bestelakoak. Mugikorrak apalean, esan dituzte ideia batzuk bat dituzte beraiek, eta hor behar dugu. Beraz, entzun dezagun gehiago, nerabe hauen ahotsa, nik uste dut asko dutela esateko eta baliotxo, ezta? Bai, ze mugikorrarekin gauza bat gertatu zaigu. Troiako zaldia goratzen dezue, Troiako zaldia gure gizartean hau izan da. Gure txetara sartu da, sukalderaino, eta Troiako zaldi honek trampatxo bat zuen. Halaxe da, sare sozial hitzarekin ez, sartu zen guzti hau gure gizartean, baina diseinua justu kontrakoa da, asoziala, ez? Diseinatuta dago, bai psikologikoki eta teknologikoki adikzio hori sortzeko norbanakoa, sozializatu baino gehiago, bertan murgilduta egoteko. Ez ote da hori izan, Troiako zaldi honen trampatxoa, eta ez ote du horrek gure etxetako ateak ireki eta sukaldetaraino sartu duen gezurretako bat. Bueno, honekin gelditzen gera, erreflexio honekin, ez da gutxi. Bai, Troiako zaldi honek barruan borroka handia ekarri digu, eta orain gure esku dago, gure txikikin batera honei erantzutea. Beraz, betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Hori da, aio. Horren arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxakonde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.